Emaztea, alaba, biloba, euskaldun zarrak dira, eta horregatik etxean ia beti euskeraz. Nik familiekin etxean euskeraz hitz egiten dut, auzokoekin be bai, gero lagun artean batzuekin bai, orozkoekin batez be, eta gehien bat hori ez da, esan alda nire bizitzaren zati gehiena euskeraz egiten dudala. Normalen hartzen dute adina kontuan ere gazteekin, ia beti euskeraz egiten dut, hasieratik, Ze badakit ez dakit nik 30-etik gora berako gehienek euskaraz dakite, edo gutxienez ulertzen dute, hori bai. Batzuetan bai euskeraz egiten dugunokin be bai askotan erderara pasatzen gara nahi gabe edo gureta ez dakit, eta batez be gero ja institutuan eta ja erderara jotzen dugu gehiago. 50 urteko hortiken gora, jendeak gehienak erderaz egiten dute. Hemen hartzinigan. Nik gazten artean bai ikusten dudala bilakaera positiboagoa edo gorantza doala euskararen erabilera, azkenean gazteen artean 30 urte berakoek ia guztiek edo gehiengo handi batek euskara ulertzen du eta pauso eman behar dugu ulertze horretatik erabiltze horretara, Orain bai gaztea bai egiten daude, bai ez da joan, gore ez da joan, ez. Solamente igual mantenio, bueno, malamente. Kasuan, naiz eta hizkuntza euskara izan, erdaraz hitz egiteko ohitura handia dut, eta kasu askotan bai esamoldeak edo baita urduri jartzen zarenean, edo horrelakoetan erderara jotzea asko errazagoa da. Batez ere, normalean erderaz hitz egiten duzun pertsona horiekin zaudenean. Adibidez, umeekin urduri jartzen bazara, euskaraz baldin bazaude, nik behintzat euskeraz jarraitzen dut. Baina ez dakit, lagunekin edo normalean erderaz hitz egiten duzun pertsona horiekin zaudenean, esamolde konkretu batzuk esaterakoan, edo ez dakit, egunerokotasun eta naturaltasun hori erderaz ateratzen zait. Ez dakit, aldatzen saiatzen naiz, baina... Ni euskera gustatzen zait beti, kultura, eta interesgarria, nirentzat. Herrian euskeraz dakien jende asko dago eta jende askorekin erderaz egiten dut, beti erderaz egin dudalako. Orduan hori da nire erronka. Adibidez lantegian pixka bat zailagoa da, ez da? Hasiera bat behar da, puntu bat hori lortu egin behar dela. Eta pixkat euskaraldi honetako erronka edo izango da lan mundura ere eramatea, saiatzea ere, euskara ere murretan egiten, normalen ez dugulako egiten, nik uste dut oro har, ez nezela ni bakarrik eta hori da pixkat ideia. Erronketako bat askotan ez dakigula edo afiliatu edo delegatuen hizkuntza euskara dela, eta ohitura gehienetan erdera da. Nik uste dut biak direla. Alde batetik egia da ohiturak asko egiten duela, eta ohiturak ohitura berriak sortuz eta patroi berriak sortuz eta errepikatuz aldatzen direla, eta apurka-apurka egingo dugu, baina egia da aldatu arte asko kostatzen dela. Eta bestalde ere, egia da, gu testuinguru erdaldunean bizi garela, eta niri pertsonalki familia erdalduna eukinda, esamoldeak errazago ateratzen zaizkit gaztelaniaz, hori horrela da. Egon naiz euskaltegian ez dakit zenbat aldiz. 4, 5, 6, ez dakit. Hasi nintzen ez dakit 10 urtekin, gero utzi nuen berriro bueltatu eta... Euskeraz gendu neiten, Igual 20 urteakaz, da euskera gitxi iten gendu. Gitxi ez eberez, dani erdiera. Gaztea dani erdiera eiten gendun. De zarra parauda, parauzian, nire aitite, nire abuelo Inaziok, ezekin erdiera. Ezekin, Inazio Bernaolak ezekin erdiera. Deni lau seme alaba daukedaz, da nahi erakatzi dutziet hemen euskeria, emeko etzian. Da nire gizonak ezekin, nire aite tamaginarra bat berez, nire kuñektu berez. Ezekin, da neuken dutziet lan atera da.
ikusten da Orozkoko eskolan ere nola txikiagoek ere hasten dira erderaz patiotan hitz egiten, nik gutxienez ikusten nuen gure artean denok hitz egiten nola euskeraz patioan eta ikasgeletan, baina oraingo gazteek ere hasten dira ja euren artean erderaz hitz egiten, eta ez dakit baden gizarteak inposatzen dugun zerbait, ikusten dugulako erdera derrigorrezkoa dela, edo ez dakit. Gazteagoak direnen artean nik uste dut oraindik egiteko daukagun bidea oso luzea dela. Ez dakit harremanak asko euskalduntzea lortu dugun. Egia da gero, denok nagusitzen garela, eta hor badai nabaritzen dela nire ustez euskararen erabileran gorakada handia. Eta batez ere, kontzientzia hartze bat, hausnarketa bat hizkuntzaren inguruan eta hizkuntza ohituren inguruan, eta orduan kasu horretan bai nabaritzen dut aldaketa. Eta uste dut gure adinean bai nabaritzen dela. Erabilera handiagotzen doala apurtxo bat. Jente asko esan dit, mesedez, hitz egin erderaz. Ni ensaiatu egunero, ni gustatzen eta nirentzat interesgarria egunero ensaiatu hitz egin euskera. Nik goratzen naiz, txikitatik inoiz ez entzun nuen hori euskera. Orain bai, batez ere ez dakit, egun berezietan edo orain adibidez, bai. Aldaketa hori egitea ez da oso erraza, beti ja ohiturara daukagu harremana egina erderaz, gaztelaniaz, eta ohitura hori, aspaldiko ohitura hori, ohitura zen nahi dut, hizkuntza, erabiltzen dugun hizkuntza aldatzea batzutan zaila egiten zait, egia zen. Igual ezagun bat izan behar da. Ez ezagun bat izaterakoan, batzuetan, zailagoa da. Aurtengo Euskaraldiaren helburuetakoa da, bai, euskararen alde gauden guzti horiak aktibatzea eta euskararen alde egotetik ez, euskararen alde egitera pausu hori ematera, ez? Bai, nik uste dut ez du inguru oso erraldonean bizi garela, eta orduan ohiturak eramaten gaituela lehenengo hitzak eta lehenengo harremanak gaztelaniaz egitera. Eta alde batetik jendeak txapa eramatea, gauza txiki bat badirudi ere, niri pertsonalki pasaren urtean asko lagundu zidan, eta orain komertzioetan eta lehen hitzetan askoz gehiago erabiltzen dut euskara. Indartu behar da gauza. Indartuta beharture bai jenderi hitz egitea euskeraz. Euskeraz. Gutxikora bera eta entzun da, agurrak egin da beti euskeraz. Nik dut konpromiso hartzen baduzu txapa hori jazteko, horrek ja bultzatzen zaituela gutxienez lehenengo hitza gutxienez euskeraz emateko, ez? Gero igual edozein arrazoengatik aldatu alduzu erderara pertsonaren arabera edo, baina lehenengo pausu hori edo derrigortu bezala egiten zaitu ematera euskeraz, así que uste dut horretan lagundu dezakela. 11 eguneko aukera paregabea daukagula, gure hizkuntza aberasteko eta gure hizkuntzari indarra emateko, eta hori aprobetxatu behar dugula. Nik uste dut pixka bat hori erosotasun dinamika hori apurtzeko. Hizkuntzak desberdinak erabiltzea, alde batetik ikasi behar direla, ingelesa, euskara, baina beste aldetik da aurpegia botatzea. Ez da? Eta venga, zuzenean, euskaraz, zigo naiz euskaraz egiten, eta venga, aurrera. Eta baita argi dago euskera ez dela oraindik galtzeko arriskutik atera den hizkuntza bat, orduan horrelako dinamikek aurrera jarraitu behar dute. Batez ere hori euskera bultzatzea eta jarraitzea indarrak ematen euskarari. Nik nahiko sentsazio gazi gozoak ditut euskaraldiarekin, ezta? Positiboa ikusten dut erabileran eragitean, nik uste dut hori dela gakoetako bat, euskararen erabilera sustatu behar dela. Baina nolabait ere ikusten dut azkenean, beti ari garela liturgia bera errepikatzen, eta ez dakit nolabait aurretik ere ikusi dugu, ez dakit jarrera edo konpromiso personaletan oinarritutako ekimenek zenbaterainoko eragina daukaten, eta uste dut Euskararen normalkuntzak behar dituela maila guztietan eragin, bai politikoki, bai kalean ere, baina nolabait egiten dugu halako ospakizun bat, danok posik eta danok ez dakit, danok lekua topatzen dugula eta guztiontzako onuragarria dena, baina nik ez dakit horrek ere eragina daukanik. Hori da pizka bat militantzia bat, ez dela
Zu sentitu behar duzu zeo zer euskararekiko? Oso garrantzitsua dela gogoratzea guk erabakitzen dugula gure ariketa, ezta? Bakoitzak erabakitzen du, nik aurten lagun guztiekin euskaldunduko dira harremana edo ez, nik aurten bakarrik nire aizparekin, belarripes moduan emango dut izena, eta besteekin ikusiko dut, baina nire aizparekin egingo dut lan hau. Edo nik egingo dut lana bakarrik izango da jendeariekin araztean ni euskaldunaren naizela, ezta? Nik uste dut bakoitzak erabaki alduela bere ariketa eta orduan merezi duela parte hartzea, ariketa kolektiboa izango delako, zenbat eta pertsona gehiago keman izena geroz eta errazagoa egingo zaigu guztioi, eta ez dago inolako erronka betetzeko beharrik, ezta? Nik erabakitzen dira ariketa eta hori da egingo dudana, beraz oso erosoa izango da eta denok babestua oso gustora egingo dugu. Euskal Herria herri edo aberri txiki bada, baina bere hizkuntza dauka. Eta horregatik oso importantea da erabiltzea edo ez dakite gehi edo potzienteatzeko hizkuntza. Animeten dutzet, kostako jakola, niretzako ez da gatxa, zen nik jaio nintzen ikon euskera iten dut. Ez da, bai animadu atizela, da gero goteak hau izingat izan, inderremon deitzun, da zabaldu dugun euskeria. Por lo menos, nire asko izango tein, bai ezurok aldo zuen asko gehiago etia. Behin deizuen bere bai. Aukeratu nola. Esaidazu nola.